Kaixo, arratsaldeon gaurtxoa, zer modu zarete? Gu ere oso ondo gaude eta oso pozik zuekin egoteko parada izateagatik. Baina ziur, honez gero, gaurko protagonistak ikusi nahi dituzuela, ezta? Eta zein dira ba gaurko protagonistak? Aurrera bada, Txirri, Mirri eta Txiribiton! Aita San Antonio, urkiolakua, Aita San Antonio, urkiolakua, askoren bihotzeko sartu debotua, ai, askoren bihotzeko sartu debotua. San Antonio gana urkiolan gora, sasoioneko neskak mutil eskatzera, neska mutil zaleak erromerillara, politala itxusia hori ez errepara. Aita San Antonio urkiolakua, Aita San Antonio urkiolakua, askoren bihotzeko sartu debotua, ai, askoren bihotzeko sartu debotua. Gainean ura iskan bila, eun urteko atzoan obiluan bila, sakristauak esan du genioz beteta, santuak emango jo fedea dueta. Aita San Antonio urkiolakua, Aita San Antonio urkiolakua, askoren bihotzeko sartu debotua, ai, askoren bihotzeko sartu debotua. Durangorantz dena Otxandio aldera, neska mutilak duaz irrik egitera, nobilo hartu gabe baguaz etxera, hurrengo urtean ere itzuliko gera. Aita San Antonio urkiolakua, Aita San Antonio urkiolakua, askoren bihotzeko sartu debotua, ai, askoren bihotzeko sartu debotua. Haurtxoak, ze pozik gauden ez dakizu ondo. Ze pozik gauden Mirri, Txiribiton eta ni zuekin zuekin berriro ere elkartzeagatik eta elkarrekin jakin aditeke zer arraio gertatzen den orain? Gasteizko hortxoak, ziur gaude oso ondo pasako dugula elkarrekin, baina ez txirren babukeriekin, baizik eta Txiribiton podontze horrekin! Eta batez ere, Mirri mundoko bailaxori politenarekin! Xe, nor da munduko bailaxori politena? Baina nola izango ezin munduko bailaxori politena eta doktorena, zapatetako lokarriek askatuta eramanik. Mirri eta Txiribiton, azitezen serio lanean, ez ere? Txiribiton, ez aldio txirri entzun. Serio egin behar dugu lan, Mirri eta Txiribiton, zaudete geldi, kontxo! Sí?
elefante batan, ispilu bat du gizena. Elefante bat, aire lengusua, abioian, egaz. Nola joango da elefante bat egaz. Aire lengusu bat abioian izango du, noski. Abrazo biztola! Mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton baldak izan ze pentsatu dudan. Begira, geldik egoten ez bazarete, banoa ni hemendik eta kito. Jupi, txiribiton lortu diau. Ba, goa. Sigi. Gu oso ondo geratuko gaituk hemen bakarrik aurtsuekin. Txiza, eta bueltatzerakoan, ekartzak mesedez bokadillo bat. Patata tortilla bokadillo bat, ez. Txiribitonentzat mokordo bokadilloa. Mortadela bokadilloa, antzekoa dirata. Mirri eta txiribiton, pentsatu dut enaizela joango. Hemen geldituko naizela, baldin eta hemen dauden aurtsoak bidaltzen ezpan haute behintzat. Hortuan ez da dudarik. Txirrik alde itean nahi duzuela, aurtsoak. Bai, hemen euskalkia duk, txirrik alde itean nahi duzuela. Claro, baiet esan dite, claro. Begira, argi eta garbi esan dute. Nahi duzuela alde itea. Garbi baiet. Begira, Mirri eta txiribiton aurtsoak ez duten nahi eta nik ere ez. Eta gainera, ez da harritzeko aurtsoak nahi ez izatea, nik zuek guztiokin eta zuek diokin ere jolas bat egin nahi dudalako. Jolas bat egin nahi du? Bai. Handedi jolasak iputatik Ezkutuketan hasiko gara jolaste. Nahi duzu aurtsoak? Oso bolitas. Bai, begira, jolasa nik txorte ingo dira. ik txortekingo duk eta txirri, Mirri eta txiribiton izango gera ezkutuketan ibiltzen gerana. Bai. Baina zuek, hemen ama gelditzen denari, zuek lagundu egingo diozue. Eta norbaitek amari iseka egin eta ona etorri eta safo egiten duenak kanpaia jo beharko du. Safo! Beraz, zuek salatu zuek lagunduko diozue ama dagoenari, baina orain Mirrik txorte egin dezala. Txorte egin behar daukat, Bestela... Txidon, Isabela, Manuela, Catalina, Tebulente, Tipi, ton. Martin Zaba, ton. Cascamela, trompeta, Laukili, con. Txiribiton, para. Txiribiton ama, tokatu saiola. Nori tokatu saio? Urko ikusi haute, ojo. Txiribitoni tokatu saio. Entzut, begira, gauza bat egingo dugu. Berriz egingo dugu zozketa, berriz egingo dugu txort, eta honela ez da arazonik egingo. Egin berriro, Mirri. Isabela, Manuela, Catalina, Tebulente, Tipi, ton. Martin Zapa, ton. Cascamela, trompeta, Laukili, con. Zen? Baiet. Zen? Ojo. Nik esango iso. Txiribiton, bat, Mirrik ez du inoiz tramparik egiten. Bigarren, oso potoloago eta zinduk inun izkutatu. Hirugarren, gizen eta potoloago aurdun bat bezala. Beraz, ama egiteko oso egokia. Fastidiazen. Txiribiton, tira. Onartu zak, bestela ez gaituk sekula sentan jolasen hasiko. Begira. Txiribiton izango da ama eta Mirri eta biok izkutatuko gera. Baina, zuek ikusten baduzue, Txiribiton, gutako baten gertu dabilela, oso hurbil dabilela esango diozue. Beroa! Ea nola esango diozuen? Hori da. Oso urruti dabilela ikusten baduzuen, nola esango duzue berriz? Eta gertu dagoela ikusten baduzue, esan behar duzue. Kiskaltzen! Nola? Eta oso urruti baldabil berriz, nola esango duzue? Izozte! Osondo. Beraz, has gaitezen. 10 kontatu ezazue Txiribitonekin batera, eta has gaitezen jokoan. Ados? Ea ba!
deitzen diat, nik irabazi diat, orain Mirri bilatu behar duk. Mirri txikia dela, bazekit, arkakusu bat bestelakoa, baina hortzuek iren meritu da topatu beharra daukak, Txiribiton. Zer? Nik hijo? Ez, nik ez. Mirri izango guen, ni ez. Mirri eskutatu gabil, baina berak joko induan, nik ez, Txiribiton. Bilatu ez da. Txiribiton, trompeta eskolak hartzen nahi nauge eta... Agurantzu